Egunon, zozdeiak, zer gertatu da? Lasai, zeintzuk dira zure datuak? Itxoin, ikusi eber zerrin dozuen txartu, zehose errantzen maten dozue dauela alderantziz edo... Argian aldia egon bida atzaskalakin kontaktuan, bestela ez dago itxen ondo kontaktua. Ziklonetako ikasleen perfila ugaria da, ez? Alde batetik, DBH-etik datozen ikasleak daude, baita ziklo desberdinetatik, erdi mailakoak, goi mailakoak... Eta bestaldetik perfila izan behar da, ba, osasun arloa guztoko izan behar duten pertsonak, ez? Eta gainera, larrialdietan ba, guztoko aritzen direnak. Ze goera desberdinak izango dituzte, ba, autoestripuak, suteak, ba, norbait zorabiatuta egoten denean, eta horri egin behar diote aurrek. Ambulantzia kontzertatuetan egin aldute lan. Hau da, osasun arreta bereziak dituztenak trasladatu behar dituzte, adibidez, ospitaletik onkologia zerbitzura, dialisia egitera, proba bereziak egitera. Kasu hauetan, lagan egin aldute tekniko bezala gidari moduan. Bestetik, beste ambulantzia mota bat, basikoak dira, oinarrizko bizi euskarrietakoa. Hauek, oinarrizko asistentzia ematen dute. Gertaera oso larria ez denean, ambulantzia mota hauek mobilizatzen dituzte gertaera lekura. Kasu hauetan, teknikoek hartzen duten ardura maila oso handia da, beraiek hartu behar baitituzte erabakiak. Beste toki bat lana egiteko adibidez, ziur mugikorrak dira. Ambulantzia mota hauek gertaera larriak direnean mobilizatzen dituzte, eta kasu hauetan teknikari bat, erizain bat eta mediku bat egoten dira normalean. Ziklo honetan ikasten da alde batetik telelarrialdiak eta bestetik asistentzia. Telelarrialdietan adibidez, ba, telefonoz beste aldean zaudenean zelan jokatu ikasten da. Horretarako komunikazioa landu behar da. Protokoloak, kodigoak, beste aldean dagoena alzaitu jakin behar dezu, informazio garrantzitsuena atera. Teoria hori barneratzeko praktikaren bidez egiten dugu, ahalik eta gehien errealitateari hurbilduz. Taldeko lanek garrantzi handia hartzen dute, simulazioak egiten ditugu, roleplaying, lan kooperatiboak eta bar. Eta bizitak ere zikloaren parte garrantzitsuak dira. Azkenean ba, daramat 5 urte edo voluntario moduan Gurutze Gorrian eta beti gustatu izan zait. Orduan orain profesionalizatu indabe eta gustatuko litzaidake ambulantzian aritzea.